Bidea zein den gauden egoeran, gatazkaren ondorio guztiei heltzea, eta horrek esan nahi dut presoei ere begira jartzea. Preso gaixoek etxean behar luketelako. Presoek eskubide batzuk badituzte, eta eskubideez gain ere ustez, denon bete beharra da horiek alik eta azkarren etxera ekartzea bakeak ere bidea egin dezan. Emakumezko presoek jasaten duten zigorrez hirukoitza salatzen dugulako. IESari eta deportatuen aferari irtenbidea eman behar diogulako. Salbuespen neurriekin amaitzea dagokigulako. Graduaz agresiak etxera bidean oztopoak direlako. Adineko presoek etxean behar luketelako. Preso gaixoek etxean behar luketelako. Bidea zein den gauden egoeran, gatazkaren ondorio guztiei heltzea, eta horrek esan nahi dut presoei ere begira jartzea. IESari eta deportatuen aferari irtenbidea eman behar diogulako. Presoek eskubide batzuk badituzte, eta eskubidez gain ere ustez, denon bete beharra da horiek alik eta azkarren etxera ekartzea bakeak ere bidea egin dezan. Salbuespen neurriekin amaitzea dagokigulako. Graduaz agresiak etxera bidean oztopoak direlako. Salbuespen politikarik ez, presoak etxera!